euskaltzalea, kulturzalea, kultur sustatzailea, eta guk berarekin lan egiteko aukera izan dugu, ohorea eta zoriona izan dugu. Atzo arratsaldean hil zen Joxan Lizarribar Berria taldeko presidentea 62 urterekin. Biriketan izandako gaitz baten ondorioz zendu da. Hutsune handia utzi du Altzoarrak, aritu den arlo guztietan gogo handiz jardun baita. Enpresa gizona izan da, egun Kelsen enpresako zuzendari nagusia zen, aurretik Kraften ere aritu zen. Enpresari izaera euskalgintzarako lagungarri izan zuen. 2000 urtetik parte hartu zuen egunkariako administrazio kontseiluan. Honen itxierak ezinegon handia eragin zion. Ez dugu estu behar inoiz 2003an, zein momentu zailetan esan zion Joxanek baietz, izango zala Berria proiektuko lehendakari. Jakinik ere horrek zenolako erantzukizunak zituen eta zenolako ondorioak izan zitzaken egoera politiko hartan. Adore handia izan zuen egunkari itxitakoan, Berriaren sorreran ere parte hartzeko. Lizarribarrek berak zioen Berriaren lehen urteak bere bizitzako garai beteenetarikoak izan zirela. Konpromiso handiko gizona gazte-gaztetatik. Argia dantza taldean irakasle aritu zen, eta harremana izan zuen 70. hamarkadan Eztok 13 taldearekin. 2005an korrikan Berriaren lekukoa eraman zuen. Kultura kontsumitzailea eta bidaiaria. Bihar eguerdira arte egongo da Joxan Lizarribarren gorpua Donostiako Errekaldeko beilatokian. Hileta ordea arratsaldeko 7etan izango da Ibaetako elizan. Emandian urrats guztiak ez dira behin galduko gure partez. Guk segituko dula ari gean modu berdin-berdinean. Ustete gizon handia dotoria eta galera handia izan dugula. Eta ni uste, horrein, geratzen zaigun honena dela, hori gogoratzea eta bere animo horrekin lanean segitzea. Bere espiritu horri eustea eta etorkizuna izan badugula pentsatzea.